Bai, nik azpimarratu nahiko nukena zera da, bihar osoko bilkuran beste aurrera pauso garrantzitsu bat ematen dugula. Garrantzitsua nolabait partaidetzaren aldeko beste ekimen bat jartzen dugulako, eta garrantzitsua ere azken batean berdintasunaren aldeko politikak garrantzitsua direlako guretzako, eta gainera kontseilu honen bitartez nolabait formalizatu egiten dugulako legealdian zehar lanean ibili den berdintasunaren aldeko lantalde hori ezta. Beraz, nik azpimarratu nahi duana zera da, beste aurrera pauso bat ematen dugula partaidetzaren alde, ezta. Hainbat kontseilu, lantalde eta foru ezberdin ditu jarraitu martxan legealdi honetan, hainbat esparruetan, eta kontseilu foro eta lantalde horietan elkarte pila bat eta partikularrak ere eta gisa mugimenduak parte hartzen dute, eta nik alde horretatik nire esker ona adierazi nahiko nuke eta garbi. Ordu asko daude partaidetza horren atzetik, ahalegin asko, denbora asko sartuta, eta azken batean dena egiten dute nolabait herria abitzeko nahi horrekin, interes gabeko konpromiso baten bitartez, eta nik uste hori eskertu behar dela, eta rekonozitu behar dela nolabait. Bere lana ez da oso ezaguna, eta nik gaur aprobetxatu nahiko nuke azken batean beste kontseilu bat martxan jarriko dugula, martxa egon da orain arte, baina nolabait arautu egingo dugula eta formalizatu egingo dugula, nire eskerrak emateko, nire eskerrona adierazteko azken batean udalak bultzatutako kontseilu, foro eta lantalde guzti horietan lan egiten duten elkarte, mugimendu eta mugimendu sozial eta pertsona guztiei. Bere lan azken batean adierazten da argi eta garbi Getxorekiko duten konpromisoa eta Getxoko gizartea hobetzeko duten konpromisoa, eta hori nik uste importantea dela eta azpimarratu eta baloratu behar dela.